Txomintxapel da antolatzen da urtero, egun bat oso baten egiten diakintza ezberdinak, eta da Eskoriatako eta Aretxabaletako UESI fakultateko festa edo eta ikasleek antolatzen dute, eta hori asanbladen bidez juten da antolatzen eguna, pixkanaka. Aurtengo plangintzan, lehenengo goizean jokoak engoia hemen unibertsitatean, txoko batzu bezala eta momentu berdinen sortzaien txoko bat bezala ongoa eta unibertsitateko sortzaile ezberdinek parte hartuko dute, akordeoia jotzen ongoa bat, monologoa kontatzen eta holako kontu. Gero hau eta gero ordu batetan dago poteua eta gero hortik ja bazkaria igotzen geha. Eta bazkarian ondoren egongoa ginkana bat herrian zehar, tabernaz taberna pasako da joko bat egiten taberna bakoitzean, eta gero ja 6:30 elektrotxaranga hasikoa, Gasteizeko txek elektrotxaranga, eta 8:00 gero kontzertu bat egongoa, WC arrasatekoak, WC, eta horren ondoren ja sorpresa bat egongoa, eta girotzeko. Kontua Txomintxapel egiten dela pixka bat gazteak mugitzeko eta ikasleak emateko bukaera urte guztiari eta baita ere giroa sortzeko herrian. Aurten aldaketa batzuk india, kontua aurreko urteetan beti unibertsitateko parkinen indala eta aurten desplazatu gara pixka bat gehiago herrira. Txosna apartatu dugu eta alde batea eta kontzertu plazan izango gara tabernan aukera ongoa tarago hartzeko eta hori.